Nire lana da masajista eta Lidl Trekeko masajista eta autobus gidari. Eta autobus gidaria nahi zenin, lanak erran nahi du marroiak jatia batez ere. Interesgarria da lana, ze erran nahi dut jartzen dizute hemen atzeko ibilgailu handi honekin eta sartzen dizute dauden errepide txiki guztietatik. Eta egin barra dituz ez da izan bat maniobra, ez da izan bat abentura, beti zerbait ere xetzen da, apurtzen da. Eta gauza pila bat konpontzen eta ez gara aspertzen. Bai, hori da. Gauzak txukun egin barra ditugu eta profesional itxura eman. Saiatzen gara gauzak egiten, azkenean autobus gidari baten lana da autobusa txukun mantentzia, ongi mantentzia eta lasterketara irterara korredorak erantzia, gero irteratik metara eta gero metatik hotelera. Izugarri aldatu da, ni hasi nintzen masajista bezala 2018an eta orduan oroitzen naiz pelotoian 180 zitula karabanak. Eta 6-7 urteko, 5 urteko aldaketa hortan aldatu da pila bat. Autobusak orain, autobusa ez dunak talde txikia konsideratzen da. Karrera egunean da, goizian azkenien bukatzen dut pixka da autobusa txukuntzez, tanke guztia bete uranak eta barrutik eta kanpotik garbitu, irterara eramen korredorak, gero irteratik metara autobusa, eta hor saiatzen zara gauzak aurreratzen, karrera ondoko janaria egin, rekoberiak, frigorifikoa dena edariz bete, eta gero metatik hotelera. Dutxatzen dire, korredorak dena dutxatzen dire hemen, autobusian, eta labadora eta denare hemen jartzen dugu, eta itxe bat bezala da, orduan itxin mantenimentua du. Batzutan egiten dut, bidaia luzetan, takografoari begira, hotelen parkinari begira, eta azkenean da buruko mina handia, eta gelditzen ez gasolinera batean, koltxoneta bota, eta benga, lotara. Komuna eta dena du. Adibidez, giro batian, tur batian edo Espainiako itzuli batian egun gehiago direla, beti gaude bi gidari, bertzela takografoekin egunez pasatzen gara, eta azkenean guk trafiko arauak ere errespetatu behar ditugu. Depositoa dut, uste dut depositoa 400 litrokoa dula, gutxi gora bera, orduan depositoa betetzen duzun aldiro 700 eta piko euro gastatzen dituzu, taldiak. 2 eurora dagoen litroa hor Belgika aldian eta 800. Eta konsumituko du 30 litro 1 kilometroko, gutxi gora bera zarra da eta asko jaten du bai. Barrutik itxe bat bezala da, sartzen zara aurreko atetik sartuzkero bat ditu eserlekuk, gero jaten zara eta dago sukalde eremu bat bezala, hor janaria dugula eta fregadera eta ezkerrian komuna, eta ero sukaldean ondotik dago frigorifiko bat, ezkerrian dena kafetera, armairuak janariz betiak eta dutxak eskubian, eta gero atzian dagona da sofa handi batzu bezala, hor egiten dituzte bilerak, eta telebistak jartzeko ordenagailua konektatu eta gauza ikusi. Zer gauza apurtzen dela da, gu konpondu gara dugu. Hemen izan barra zara elektrizista, fontanerua, mekanikoa, elektronikoa, dena izan barra zara. Ez desberdina da, gizonenak badituzte bi eta biek barrutik desberdina dire. Eta ibiltzeko modura desberdina da, kanpotik berdina, baina desberdina. Orduan, 3 autobusak desberdina dire. Belgikan egotzen da normalian, hori du itxia. Orduan orain adibidez Durangoko lasterketan ondotik Burgos egiten dugu, eta nik ondotik joan barra naiz Belgikara. Itxia bertan dut, baina Belgikara joan barra naiz autobusa uztera. Pasatu izan zait denetik, ekaitza izan eta linpiak ez funtzionatu, gaba izanik, lehenengo urtia, esperientziarik ez, kriston estresa, gasoilik gabe gelditu ere, gaizki markatzen zulako, haitxun zubi batetik beti joan, hasi eskapadak egin ditugu. Maniobra horrena, hori zen gutxienekoa. Azkenean gogorra egiten da. Egun pila dire kanpuan, txirrindularitza gustatzen baldin zaizu eta ikasteko gogua baldin baduzu, garbi. Abentura bada, egunero. Betxitik hasi, nire iritziz betxitik hasi, haunitz ikasten da betxitik. Eta ikusi ingurukuk lan nola egiten duten, hartu lan ongi egiten dutenan aholkuak, eta pixkanaka gotxi joan jendi ezagutuz eta lan ongi eginez. Politena da, egunerokotasunin lasterketatara joaten aizenin, korredora guztiakin barrenin, hori da politena. Jartzen dugun ambientia, girua. Eta txarrena hori, edo zer gauzak mekanikoki faiatzen baldin badizu, ez dakizu nola konpondu, bakarrik zaude,
hori txarrena. Zaten ez derri txarrak sartzen eta zai gustatzen gehiagi omen da. Trikitixa ere sartzen diet, bino... Ez dira sobera reketoiak, Hemen dikatek nahiko exitua du, Nahiko exitua du, así que... Hombre, hori zanen da, saiatuko gara pixko gehiago sartzen.